hogeita masei minutu oraintze elkarrezketarako tartea Euskadi Irratiko Faktoria honetan gurekin gaur Mertxe Izpura, EH Bilduren bozera maila diputatuen kongresoan, egunon eta ongi etorri Euskadi Irratira. Egunon, eskerrik asko. Indarkeria matxistari lotutakoak ditugu izpide beste egun batez, aktualitateren lehen lerroan, zerk utxe egiten du behin eta berriro eta non egon liteke konponbidea? Ez dakit, egia da, tamales, tamalgarria da, eta egunero horrelako berriren bat jasotzen dugu, eta azkeneko hau ere, benetan, gure honetik ateratzen gaitun zerbait da, ez, ingurunetik, gertatu dan bezala gertatzeagatik, denagatik. Ez dakit zer fallatzen duen, zerbait fallatzen duela agerian da, eta bistakoa da. Baina baita ere zerbait gehiago egin beharko genukela, edo zerbait aldatu egin behar dela uste duze, bueno, egia da, lehen hezkuntzan eta horrela, ba, hainbesteko garrantzia jartzen genion, eta uste garrantzia duela, baino bistakoa da, zerbait gehiago egin beharra dagola, ez? Ez dakit, horrelako pakto zibiko bat, edo ez dakit zer egin beharko genuken gizarte bezala, honen aurrean, gauza hauek errepikatu ez daitezen, ze egia da, zerbait fallatzen ari dela, eta eskapatu egiten zaigula, ez? Eta azkenian, nere ustez, uste genuen, baino errotuagoa dagoen zerbait dela, esango nuke, ze beti esan da, ez, matxismoa erabat errotua dagola gizartean, eta feministek ere hori salatzen dute, nik uste salatzen dutela gainera, ba, benetan jabetzeko guztiok, noraino sartuta dagoen arazo hau, eta ez genuela sinisten eta bistan geratzen ari dana hori da, ez? Oso zaila da zerbait hain errotua dagoen zerbait ateratzea eta irutzen zaigun ez gure gizartea, euskal gizartea aurrerakoia dela, ze bueno, inkestak egiten direnean eta bar hainbat eremutan horrela ageri da, eta hau ez da gizarte aurrerakoi baten argazkia, ez da gutxiagoik ere, beraz Ez dakit zer egin beharko den, baina zerbait gehiago egin behar dugula, eta nola edo hala horrelako zerbait ematen den bakoitzean gizarte osoak egin behar duela aurre, eta erantzun irmo bat eman behar diola, nik uste dute behar beharrezkoa dela. Asteburu eskerostik, istiluak ere baditugu izpide, COVID-ari aurre egiteko neurrien testu inguru horretan, ze iritzi du Euskal Herria Bilduk honen inguruan? Bai, istiluak badaude, egia da, eta egia da, botelloi hoiek, edo ze botelloi hoietan jarri da fokoa, ez, nola baita esateko, eta istiluak horren ondorioz eman dira, egia da, ez diela oso jokaera onak, eta gaztediak, ze, bueno, gaztedia da, batez ere botelloi hoietan parte hartzen duena, kontutan hartu behar ditula hainbat eta hainbat datu eta elementu. Baina egia da ere, nolabait fokua hor jarriz sinistarazi nahi zaigula hor dagoela arazo bakarra. Eta COVID-aren aurrean ez dago hor arazo bakarra. Hemen mugikortasunaren kontua da, oso gutxi hitz egiten da horretaz, ulertzekoa da, zeren, claro, mugikortasunarekin hasten bagea eta horren aurkako neurriak hartzen balin baditugu, turismoa eta horre daukan kate luze hori bertan bera geratzen da dana, eta hori ere kontutan hartzekoa da, baina egia da, fokua desbideratu egin nahi dela, eta botelioiak arazo bat izango dira, bai, baina ez da arazo bakarra, ez da gutxiagoik ere. Orduan, gazte di osoa ere kriminalizatu nahi izatea, fokua hor jarriz, nahi kezkatu egiten hau zerbait da, beti ere, esan da, jarrera horiek ez dira onargarriak. Eta gero, bueno, istiluei aurre egiteko edo istiluak prebenitzeko ere aukerak badaude, segun eta nola egiten den, eta polizia behin botelloia osatuta dagoenean, junbeharrian agian, lehendik egingo balitu gauzak, ze Euskal Herriko herriak normalian txikixamarrak dira, eta kontrolatu daitezken herriak dira, normalian, orokorrean, eta etzait iruditzen hain zaila izango denik hainbeste polizia eukita herri honetan, aldez aurretik jakita non eman daiteken botelloi bat, eta ez itxarotea botelloi hori osatuta egotea, eta gero estiluak sortaraztea, ez? Uste etor
beste neurri batzuk ere hartu daitezkela guztion onerako. Prebentziozkoak. Bai, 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 horrela da. Kazetarien galderei erantzunez, atzo Josu Erkoreka segurtasun sailburuak zioen etxeratze agindu batekin ekiden litezkela. Horrelakoak egin batean, ugarituko balire irutzen zaizu aztertu beharko litzatekeela alarma egoera berresartzeko aukera. Bai, bera, COVID-ak zerbait erakutsi badigu, da aurre hartzen digula etengabean, behin eta berriro. Eta hartzen diren neurriak beti atzetik doazela COVID-aren aurrean. Hasieratik gertatu den zerbait da, eta gaur egun ere gauden egoeran horregatik gertatzen ari da. Hor badaude horrelako imponderable batzuk, eta oso zaila da ikusten ari gara COVID-aren aurrean ondo jokatzea eta zein diren erabaki zuzenak hartzea, eta administrazio guztietan gertatzen ari da, eta mundu osoan zehar gertatzen ari da. Naiz eta neurri desberdinak hartu, ez dugu harri magik hori jakiteko nola egin aurre benetan, ez? Orduan, gaur esaten duguna agian bihar ez du balio. Orduan horregatik nik uste dut oso zuhurrak izan behar garela, eta bai, orduak aldatuko balia, segurazki dana motelduko litzateke, baino ezin gara ibili ere etengabean neurri horrelako neurriak hartzen. Nik uste dut hiritarrak momentu honetan gaudela, ez dakigula oso ondo zein den dagoen normatiba, zein den arautegia, eta horren ardura da bai egoerak horretara eramaten gaitu, baino baita ere neurriak hartzea egun batean eta handik bi astera beste bat desberdina esartzea, eta horrelako noraeza horrek nik uste dut eragin handia daukala jendearengan. Orduan nik alde horretatik ez dakit, baino Europa erdialdeko eta herrialde nordikoek hartu dituzten ez erabakiak baizik eta politika egiteko era eta batez ere politika komunikatzeko era eta neurri horiek komunikatzeko era eta nolabait sistematizazioa, horrek nik uste dut onurak ekarri dizkiela. Eta nik horren alde egingo nuke, garbiak izan behar gara, erantzunkizun politiko duten guztiek oso garbiak izan behar dira eta ardura politikoa dituztenak orduan eta gehiago, eta eman behar diren iritziak eta arautegiak eta arauak garbiak eta ulergarriak izan behar dute herriarengan. Hasieratik nik uste komunikazioan oso gaizki ibili direla administrazioak eta gauza garbi eta garbi azaltzeak importantzia badula hemen ere, eta ez egun batean gauza bat esan eta hurrengoan bestea, ez. Horrek nora ezabatetara garamatza guztioi eta horren ondorioak sufritzen ditugu guztiok ere. Bada beste kontu bat, COVID-ari lotuta izpidea jarri duena eta eztabaida sustatu ere bai nolabait ere batez ere Frantzian, COVID ziurtagiriaren derrigortasunaren arira, langile publikoentzat ez ezik, museo, taberna, jatetxe edo gisakoetan sartu alizateko, Espainiar estatuan ere eman dute urratsa, Galizian eta Balearetan, zuk nola ikusiko zenuke hori zabaltzea? Bueno, haun ere iritzi personala da, ze honetaz, esango izuet Euskal Herria bildunik ez dut hitz egin, beraz, nire iritzi personala da. Nik uste horretara iritsiko garela, eta bueno, horrelako ziurtagiri bat edukitzeak, ematen dula horrelako babesa bat, ez? Baita ere, estatu frantsesean beste neurri batzuk, oraindikan agian, drastikoagoak ere hartzeko asmotan dira, hau da, zaharrekin da lan egiten duen jendea, osasungintzan lan egiten duen jendea, eta horrela txertatu behar alizatea. Nik uste hori ondo dagoela, nik uste beharrezkoa dela. Ze azken finean txertatu bai ala ez, bakoitzaren askatasunean uzten balin baden zerbait da, bueno, denok dugu askatasuna nahi duguna egiteko, teorian baino margen batzuen barruan, ez? Eta txertoa ez hartzeak momentu honetan arriskuan jartzea da beste hainbat pertsona, ez? Eta batez ere horrelako tokietan lan egiten dutenak, eta arriskuan jartze hori nik uste dut asumitu ezin daiteken zerbait dela. Orduan, neurriak alik eta gutxien izan beharko liatke, egia da pasaporte edo ziurtagiriari buruz galdetzen zenidan, zehazki. Egia da nolabait
momentu honetan, oraindik jende asko eta batez ere gazteak, momentu honetan ez daudela txertatuta, beraz, ez dakit diskriminatorioa den, ez, den esango nuken, agian gehiegi esatea da, baino bada, alde batetik diskriminatorioa, ez? Azken finean, txerto hartu ez duten gazte guzti horiek ezingo dute taberna batetara sartu, ezingo dute jatetxe batetara sartu. Oso komplikatuak dira gauzak, ez dakit noraino persona batek ez ja txertatuta dagoelako eskubidea izatea, teorian guztiontzako izan behar duten espektakulo batzutara edo jaialdi batzutara sartzea eskubide izatea, ez da oso zuzena oraindik an ba populazioaren zati handi bat txertatu gabe dagoenean. Nik usteet hori ez dela inbeharrezkoa momentu honetan. Baina nire iritzi personala da eta gai guzti hauetan gainera guztiok hitz egiten dugu denetas jakingo bagenu bezala, baina zientifikoi entzutea interesgarri izango litzateken egia da komunitate zientifikoan ere gauza hainbat gauzetan ez dagoela horrelako posizioa eman komun bat eta hori ere gure kontradijoa, baino gutxi edo gehiago gauza benetazko importantzia duten gauzetan badago iritzi komun bat eta horrei entzun behar diegula usteet. Gaizaldatuta, Feliz Bolaños, presidentetzako ministro berria telefonoz deitu zizun joan den astean, ala jakinarazi zenuten, irailean hizketan hasteko gonbitea egin zizun, ulertzen dugu Moncloan izan diren aldaketek ez dutela eraginik izan gobernuarekin duzuen harremanean. Ez, aldaketa ez da, nik uste ez dagoela, azken finean horre personak, baino gehiago ekintzak dira, ez, inporta zaizkigunak, eta ekintzak adieraziko dute azkenian aldaketa horiek onerako ala txarrerako izan diren. Printzipioz ez da ezer aldatzen gurekiko, harremanak ondo jarraitzen dute, bere hortan eta espero dugu horrela izatea, ez hemendik aurrera ere. Azken finean, nik ekintzei gehiago behiratuko diet, persona bakoitzak duen eragina edo egia da, gauzak aldatzen direnean beti ere rodaje pixka bat behar dela, ze, ez da bakarrikan ministroa edo ministro bat aldatuko, baizik eta berarekin lana egiten duen lantalde oso aldatzen da, normalian, orduan, aurpegi berriak izango dira, persona berriak jokatzeko molde desberdinak izaten ditu, dituzte, horren zai pixka bat ez, baina, ez detuzte garrantzia undirik izango duenik, baldin eta gauzak ez badira okerrara juten ez, baina baikor principios, baikor zaudete. Baikorra naiz normalean, eta bai, nik usteet baikorrak izan behar garela, ze, pesimismoarekin ez duaz inora, eta gauzak aldatzea nahi balin badugu, eta azken finean guk nahi duguna Madrilen hoize da, gauzak aldatzea Euskal Herriarekiko eta Euskal Herritarren alde egingo duten neurriak eta erabakiak hartzea hori da bultzatzen duguna eta saiatzen ari garena Madrildik eta hortan pesimismoari ez diogu tokirik utziko ze bestela aldez aurretik ezezkoarekin balin bagoaz pues badakigu zer dagoen ez bizitzan bestela ez gauzak ondo Espainiako ministroen kontseiluak gaur onartuko du gastu muga deritzanaren proiektu hori eta hori da lehendabiziko urratsa aurrekontuen negoziazioak hasteko horren inguruan baduzu berririk prensan entzun dudana esan zuten printzipioz eta horrela adieraz zaigu gastu zapaia joan den urtekoa baino agian oraindik altuago izango dela beraz alde horretatik ez dut uste arazorik izango denik esan dute honek bide egia da gastu zapaiak atea irekitzen diola aurrekontuen negoziazioari eta irailean hasiko gara horretan guk saiatuko gara kondizionatzen eta hori da etengabe egiten ari garen lana. Madrilen batzutan gauza lortzen ditugu, beste batzutan ez, baino guk garbi daukaguna da gobernu honei presionatu egin behar zaiela eta egin behar zaiola etengabe gainera. Ez, zein da EH Bildurentzat muga gorria? Aurrekontuetan diozu, ikusiko dugu oraindik dana dago irekita eta dana dago ez. Ikusita baino egia da
aurrekontuekin batera, beste hainbat gai ere mai gainean jarriko dele, direla irailetik aurrea, nahiko udazken intensoa antzematen dut. Eta beste gai batzuk ere badaude, eta etengabe mai gainean jarri izan ditugunak, ez bi urte ditugu, ba, orain arte gobernuak hartu dituen akordioak eta bi urte terdi, hartu dituen akordioak, gurekin hartutako konpromisoak ere, ba, benetan gauzatzeko, ez, lan erreforma bertan bera geratzea, hor dago, behin eta berriro esan dugu, gutxieneko soldata minimoen igotzea ere, behar beharrezkoa den zerbait planteatzen dugu, eta, bueno, pentsio duinak, eta, bueno, beste hainbat gai ere, ez, alokairuen topea jartzea, eta dirudunei zergak eraztea, ez? Hori ere, hoiek dira pixka bat arlo sozialetik planteatzen ditugun gaiak, eta arlo sozialarekin batea, behin eta berriro, eta hasieratik esan diogu gobernu honi, pausoak eman behar ditula, ez, lurralde arazoa konpondu alizateko, ez? Eta, bueno, hortik aparte iraia ia da, bueno, memoria demokratikoaren legea ere etorriko da, gauza asko etorriko dira, eta intenso xamarra izango dugula, aurre ikusten dut. Orduan, dana nastuko da aurrekontuekin, dana nastuko da politika orokor horrekin. Next Generation funtsen banaketan, argitasun falta egotzi diote hainbat erkidegok eta gizarte eragileek Espainiako gobernuari, zentzu horretan, iruditzen zaizu argigarria izango dela Pedro Sánchezek ostiralerako deitu duen presidenten bilera hori, eta Iñigo Urkullu lehendakariak han egon beharko lukeela? Bueno, Iñigo Urkulluk berak hartuko ditu behar dituen erabakiak, ni horretan ez naiz sartuko. Egia da, horrelako kejak nahiko permanenteak edo izan direla, ez? Eta benetan funtzionalitate gutxi ematen diela han bertan daudenak, ez? Baina bueno, esaten dizuen bezala hori bere erabakia da eta ni ez naiz sartuko, ez zait iruditzen jun barzunik edo ez detusten ere papera hori denik, ez. Funtsen inguruan egia da, gardentasun falta dagoela, eta batez ere informazio falta, ze gaur egun hainbat eta hainbat enpresa eta hainbat eragile posible zutenak funtsa hoietara aurkeztu, eta hemen Euskal Herrian bertan ere ez dakite zein diren baldintzak, nola egin behar den, ez da ezer argitu oraindikan, ez dakit argipen horren falta gobernu espainolarena den edo administrazio autonomikoena ere baute den, baino errealitatea hori da, jendeak ez dakiela zer egin behar duen, eta horre badu deribada bat nahiko kezkagarria dena, eta da oso ondo dakitenak nola egin behar duten eta nola jokatu behar duten, niela botere handiak, hau da, Banco Bilbao Bizkaiak seguru badakiela nola jokatu behar duen, Iberdrolak badaki nola jokatu behar duen, ez maz, seguru ja planteatu ditula eta eginak ditula hainbat proiektu bertara aurkezteko. Horrek zertar eramaten gaitu, kezka handi batetara, eta da funtsa horiek azkenean betikoen eskuetan geratzea eta norabidea ere hori izatea, ez? Orduan, bueno, hor erne egon behar dugula uste dut, eta hortan ere lan handia dagoela egiteko, eta kontrolatu egin behar dela, gardentasunaren alde guk hainbat planteamentu egin ditugu, eta espero dugu ere horiek kontutan hartzea, Nafarroako gobernuan hartu diren bezalaxe, eta oso garbi egotea nori ematen zaizkion funtsa horiek, nor kudeatzen ditun, ze proiektuak diran, eta gauza guztiei jendearen gan gardentasun osoz egotea eta azaltzea. Prozeseko buruzagin indultu partzialen ondoren, beste aldi politiko bat astekoa zen Katalunian, iraileko bigarren 15aldian ekingo diote bi gobernuek auzi politikoaren gaineko mai negoziatzailean urratsak emateari, auzi sektorialak aztertzeko lehen bilera abuztu hasieran datorren astean egingo dute. Ze impresio adierazi dizuete Esquerra Republicanako kideek? Bueno, RC-ko kideek beti daude, ez, hor leia horretan, leia permanente horretan ere. Nik uste dut badoa zela negoziaketara, ona dela mai bat irekitzea, orain arte ez zegoena.
Eta horrek aukera batzuk irekitzen ditu. Azken finean da, ba, Madrilgo gobernuari egin diogun gukere, gure proposamena, azken finean hori da ez, leio bat dago, aukera leio bat, hori aprobetsatu behar da, ze, eta gainera, bueno, gai honetan ere gauza bera da, alternatibak ez dago, eta balin badago, okerragoa da momentu honetan. Ez da beste gobernu bat egongo, aukera hauek emango diguna gauzak egin ahal izateko, eta gauzak egin ahal izate horretan esaten dut gauzak aurreratzeko eta hainbat eremetuan pausoak ematera, ez? Ordun, ikusiko da. Nik uste dut leio bat irekitzen denean beti aprobetxatu egin behar dela eta batez ere orain momentu honetan, ez? Ze urrengoan zer etorkizunak zer ekarriko liguken uste dut ezagutzen dugula denok eta etzaigula gustatuko bat ere. Orduan, bueno, aprobetxatu dezala gobernuak ere, gobernu espainolak, ze egia da momentu honetan ez bada soluzionatzen auzi territoriala, eta hau da, auzi territorial bat, ez katalanei bakarri baizik eta guri eta galegoi ere eragiten dien dena, ze aspaldit bidatorren kontu bada, zintzili geratu zen kontu bada, eta gobernu espainolak ere, jakin behar du, orain daukala aukera hau, honetan, pausoak emateko eta soluzio bat emateko, bestela zintzili geratuko den beste zerbait eta soluzionatu gabeko gauzetaz urtetan eta urtetan ikusi dugu ze gertatu dan eta okerrera joan daitekeela, ez, beraz. Baina era berean entzun diogu kongresuan duela gutxi gainera esaten Pedro Sánchezi inoiz ez dela izango ez duela PSOEk baimenduko autodeterminazioaren inguruko referendumik. Bueno, gauza asko esaten dira. Politikan gauza asko esaten dira ere hemiziklo horretan eta denetarik entzun dugu eta esate zen ere mairik etzala irekiko eta ireki zen eta hainbat gauza egin dira esaten zianak inoiz ez zirela egingo eta egingo zirela, ez? Bultzatzea da kontua eta bultzatzea gainera konbentzimentu osoz eta konbentzimentutatik aparte egia delako, errealitate badelako gaur egun kongresua begiratzen badezu eta aritmetika kontua da eta kontuak egitea besterik ez da. Kataluniako eta Euskal Herriko esker esker independentistak beharrezkoak dira. Eta beharrezkoak ditu. Ezkerreko politikak aplikatu nahi balin baditu gobernu honek Madrilen eta estatuan, beraz, horretaz ere jabetu behar da, batzutan egia da astu egiten zaion zerbait dela, edo nola edo ala alfombra azpian iskutatu nahi duen zerbait da, agian etzaio gehi gustatzen, ze horrek eskuak nolabait lotu, pixka bat lotu egiten die, baino realitatea da dena, eta hori da, orduan horretaz ere kontziente izan behar da, eta kontutan hartu behar du, Kataluniako eta Euskal Herriko ezker subiranistari gabe ez daukala aurrera egiterik politika sozialetan eta politika aurrerakoietan. Hori da dagoena. Eusko Legebiltzarren udazkenean, Euskal Autonomia Erkidegoko estatus politiko berriari buruzko eztabaida hasi liteke, badakizu mugimendurik egon ote den, zentzu horretan, Eusko Alderdi Jeltzalearen deirik jaso ote duzuen, eztabaida hori prestatzen hasteko. Ni Madrildik nator eta benetan oso zintza izango naiz. Ez dakit, iruditzen zait, etzela ez dala egongo, ez dakit. Baina ez dakit, momentu honetan ze elkar trukaketak eman diren. Ez zait iruditzen dena dela, a ber, ene garren aldiz, ez, berriro horrelako zerbait irekitzen da, eta ja hauteskundeak pixka bate, horuz mugan ditugunean planteatzen da gauza UPNeren aldetik, EAJaren aldetik, neri iruditza zait askotan joku badela eta benetan ez dula zintzoki eta serioski planteatzen gai hau eta tamalgarria da, neri gustatuko litzaideke benetan horrela egitea eta aurrera pausoak ematea. Baino, bueno, a ber zer den, baino irudipena da beste joku badela eta pixka bat ez dakit espejismo hoietan murgiltzen garela berriro ze bere nahia benetazko nahia ez dela aurrera jotzea naziotasun bide honetan. Ba Mertxe Aizpurua EH Bilduren bozeramailea diputatuen kongresuan eskerrik asko gaur Euskadi Irratira gerturatzeagatik. Eskerrik asko nahi duzuten arte.